Azken egunotan ez denegaren bezala, gaur ez da bakarrik Euskal aldeko manifestazio bat, gaur berdintasun aldeko manifestazioa da, kohesio soziala aldeko manifestazioa da, eta justizia sozialaren aldeko manifestazioa da. Izan ere, ikusten ari gara azken asteotan, Nafarroko instituzioetatik hartzen ari diren erabakiak eta hartzen ari diren neurriak kontrako norantzan doazela, ezta? Batetik hor dakagu, administrazio publikoan euskal ezagutza baloratzeko ondatu duten dekretua. Dekretu hori berorretan aurrera badoa, herritarren eskubideen urraketak betikotuko dira, hori oso larri iruditzen zaigu. Oso larri iruditzen zaigu, euskararen ezagutza kontan hartu ez, eta Nafarroan berezkoak eta ofizialak ez diren hizkuntzen ezagutza baloratzea. Eta gero bestetik, berriki, epai ereduarekin berdatutakoa. Deno dakigu zergatik sortu zen pai eredua, hori bere momentuan Nafarroko gobernuko orduko lehendakari Andreak ere propio esan zuen Madrilen, eta kasu horretan gainera, Nafarroan dakagun arazorik handiena da, ikasleen 160 derrigorrezko hezkuntza amaitzen dutenean ez dakala inolako noziorik euskararen inguruan, berezko hizkuntzaren inguruan. Orduan, hori ez gertatzeko neurriak hartu beharrean, ingelesa sartzen dute eta artean, gainera, eztabaida faltsu bat sorraraziz, euskara eta ingelesa kontra jarriz, gaude ingelesaren kontra, nahi dugu gure belaunaldi berriak euskaldun eleaniztunak izan daitezen, baina horretarako pai ereduak iztu balio. Euskara Nafarroa osoan ofiziala izatea. Uztailaren